kontatu behar duzu, nun ikasten da nahin beste kafeai buruz. Hemen badao formatzeko lekoik, bueno, lehen esan desun bezala, kanpo eta desentatea behar izan desun. Bai, azkenan nik hasiera batez, bueno, gradu amaierako lana gatik, kafearen munduan sartu nintzen, Kanadara joan nintzen ikastera pixka kafearen buruz, deskafeinatua berez izan zen. Kanadan ez hotzegi ez aldu itenan, oso kafesaliak dira. Uda pasaunen eta oso txarto, hemen baino txarra. Bai, Bai. Eta bertara joan nintzen deskafeinatu planta batera eta bertan eman sostien aukera ikasteko kafeari buruz, eta gustain jaten. Baina, klaro, hor dana etzan gelditxu. Eta nola, deskafeinatuan planta batea, Bai. Eta nolako esan hori, nolako esan, haundilla? Swiss Water deskafeinatuaren prozesua ikasi nauen bertan, kalitateko departamentuan, egon nintzen, egunero katatzen genuen 13 bat muestra kafe ezberdinena. Dana saltak atako zinaten handigan, ose. Errepikatu, azkenean, alteratu. Baina, deskafeinatuakin bastante ekilibratitxe zen, Baina, bueno, hor hasi nintzen ere lehengoko pausak egiten. Eta, bueno, berez, eman zuztien, aukera hori ikasteko kafearen kata, gero joan nintzen Burdeosera hortik beraiekin lan egitera pixka merkatua zabaltzeko, orduan, komertzial lanak, marketing lanak ere egin nitxun ordan pixkat. Ez bakarrik jakitzea nola katatu kafea, baina baizik eta industria nola funtzionatzen duen, ez? Eta gero horrek eman sostan aukera hainbat kurtso egiteko, espezialitateko kafearen asoziazio bat dago, eta horren bidez... Nun dago elkarte hori? Elkarte hau Estatu Batuetan sortu zen, eta Londresen daude biak, eta beraiek ofrezi diruten dute hainbat kurtso ezberdin. Bai barista kurtsoak, sensorialitate kurtsoak, kafe berdea nola aztertu ere kurtsoak, eta pixkat danetarik topatzen dituz, ordan hasi nintzen, lehendoko biziko sensoriala. Ber nola ekatatzen den kafe baina, klaro, kafe bat tastatzeko eta jakitzeko nola funtzionatzen zen duen, aromak ere landu behar ditugu sabore basikoa, dultzea, azidotasuna, gatza, nola... konzentrazio ezberdinetan. Arritu zizuna, ze gauza topatzen hasi zinen hor kafian, zatezunla honek ni pentsatzen nuen ez duela existitu egiten. Azkenean, ni joan nintzen Vancouverrera eta bertan azkenean espezialitateko kafea askoz ere desarrollatua osauen. Orduan ni hasi nintzen ikusten salan mundu ostras, ni hau ez nen ezagutzen. Eta, kuriosidadia, eta, ostras, eta gainera, kafeak dauko gauza hon bat sozializatzeko puntu hori daukaguna kultura guztietan, bai txartzeko, sozializatzeko kafetxo bat atzen dugu eta ipintzen gare egunera, azkenan dauko punto komun asko, eta orduan jende asko ezagutzen dozu kafearen bitartez, ez? Eta hori guzta jaten, oso pertsonaren edo sozializatzeko puntu hori oso finkua dala. Eta, bueno, hasi nintzen poliki-poliki, batzutan ez dakitzu nola joango jatzun bizitza, baina, bueno, esanen hemen dinoia, momentuz. Baina ja gaztetatik hasi zinen nien zure sukaldaritza ikasten, ja bazen eukin hemen bukatuko zendula, o hau gero topatu zendula? Ni beti da nibanek izan sukaldari ez nitzela izango. Beste zoze argitxu behar nioen. Baina jatia asko gustatzen jaten. Orduan, eta ezagutzia bebai kultura ezberdinak. Hasiera baten, joaten zare, hainbat zona ezberdinetatik pasatzen, pasteleria, panaderia, sukaldea, sala, eta ikusinen, pasteleria, panaderian, hor zauela niretako toki bat hasiera batean. Okindegietako lana asko gustatzen jaten, ogisa itxia bebai, eta bueno, esanan, zergatik... bizila da azkenian ez da? Hori gurota, ikasi, eta espezializatu hasiera baten. Lehengoko 3 urtia berez, okindegietan eta egon nintzen praktikak egiten, eta egisa da mantentzen du nire etxeko ogia jaten den ogia guztian egiten dut. Masa madreakin, eta bueno, baina esanen azkeneko urtian, unibertsitateak emate usta oportunitate bat, eta aprobetxatzea nahi dut, eta beste zehose ikasi. Niri asko gustatzen jaten ardauak dastatzia eta deskribitzia. Eta zanen, ni naho zoze horren inguruan itxia. Eta orduan, ez dakit, andereño baten bidez eta urten zan proiektua Kanadarako, eta horra joan nintzen.
Sorpresas izan zan, esate batako. Ez dakit, ez da sorpresa. Eta nola etu duzu hainbesteko maitasuna? Zu bai kafetera zinean, egunero hartzen duen kafia eta hola? Ni hasi nintzen hartzen kafia, batxillergoan, pixka eta adi egoteko lehengo korduetan, ze azkenean... Lota gote zinean. Bai. Eta etxean, por ejemplo, egu kultura geukan mezklatzeko erdi atxikoria, erdi kafea. Vale, hemen garai baten egiten bezala, ez da? Suzedaneo bezala hartu zan, eta amak etxean beti horrela. Eta, baina, klaro, momentu hortan ez daukatzu jakituria hori, ez? Azkenia ez dakitzu nola dastatu behar duen kafeon batek, ez ebez, orduan, ni batez ere itxartzeko erabiltzenen, ez? Momentu horretan. Eta, hori... Eta adibidez, kafiana, guen gaur egun hainbeste bakizu hainbeste influencer, eta hainbeste moda daude, eta aragila bakarri jan berdala, bestia bakarri barazki jan berdiala, bestiak gozaltzeko ez dakize bagare, eta gaur batzuk entzutitu ni bai kafia ezinbestekoa dela, oso propiedade asko dazkala osonak, eta beste batzuk ez dela hartu bihar. Jo, azkenean da, depende, osasuna garrantzitsua da, eta hipertensioa baldin badaukagu, edo kolesterola, ez da komenigarri be, anemia baldin badaukagu, besta ez da komenigarri, baina egia esan, ez baldin badaukotzu arazorik, jakitzen baldin badozuk... Kafetxon bat, obi hartzearen ez da izura... Ez da... Onuragarria izan laikaila, ez da? Onuragarria, antioksidante ona dituelako, eta, ematen dutzulako, bizitasun hori pixkat... kafeina daukalako, ez, pixkat aktibatu itxen zaitxu. Baina, kontua baldin bada, problema baldin badaukagu kafeinarekin, deskafeinatuaren opzioa beba daukagu deskafeinatu naturalak lortzeko, hau da, Swiss Waterra, ni bertan egon nintzen lanian. Eta ze hartu berko benun, goizian aurrenen orduan jaikita azkar, hori ondo iten dugu, hobeto da lasai ez natu eta beranduzio hartu? Ni, lehen da biziko tragua, albadote ekidin eta hartu urtxo bat, eta gero pixkat ordubet eta gero gozaduta gero hartzia kafetxo bat, hobeto, gorputzak eskartuko dutzu pixkat, bai. Zeren azkenean kafea, beti eukin dugu tabu hori azidotasuna, ez? Zela izagar da azidua. Ez, baina kafea berez oso azidua da, orduan... Biotzerrek eta horrek eta... Joaten bagare, tripa utzik eta kafe bat hartzen, igual batzutan, mina alguzkuin tripan, ez? Baina gaina hori da, biotzerri antzako eta esaten dugu da... Ze hartu, zumo laranja, ra, geho kafia, ra, eta geho kruasana, ra, eta geho normala, biotzerri okitzia, Kombo bada. Bai, kombo bada.